Gaur amasan hasiko dugu sustraia saioa. Alain gaztea usurbilgoa da eta gogoko du hegaztiak ekoiztea. Trebatu programari esker Lumagorri etxalde batean ari da lanean. San Juan ontziaren erreplikak itsasoratzeko beste urrats bat eman duela kontatuko dizuegu albistegian. Bermeon Zaio lantegia bisitatu dugu. 100 urtek baino gehiagok bermatzen dute Zaioren ibilbidea. Betiko zaporeak zaintzeaz gain produktu berriak ere ateratzen ditu. Beasainen amaituko dugu. Peioko 20. mendearen amaieratik egiten du lan Xaroles arrazarekin. Peioren ganadutegia ezagutuko dugu. Alain Ramos abeltzain gaztea lehen sektorean sartzen hasi da Lumagorri Ollasko etxalde baten eskutik. Fraisoroko nekazaritza eskolan prestatu zen eta duela 6 hilabete hasi zen lanean etxalde honetan, errelebu kontratuaren modalitatean. Baserriak 3 nabe eta dagozkion belardiak ditu eta haietako bakoitzean 1200 Ollasko hazten dira. Duela gutxi azken lotea atera zen eta hurrengoa jaso arte nabeak garbitzea eta ustea dira zeregin nagusiak. Honako hau Lumagorri etxalderik beteranoetako bat da. Amasan gaude, Arratzain baserrian, hemen Lumagorriko 3 granja dauzkagu, eta nabe bakoitzen 1200 Ollasko sartzeia gutxi gora bera. Ollaskok egun batekin ekartzen ditugu, eta gutxi gora bera 82-85 egun arte eukitzi ditugu hemen. Segun Lumagorretik noiz esateguen ateatzeko, eta Ollaskok ateata geho, bazio sanitariakin astegea gutxi gora bera. Eta bi aste otegea ustialekoa garbitzen, da prepatzen urrengo loteako. Zirinak palarekin jaso eta traktorean usten ditu. Inguruko baserritarrek ongarri gisa erabiliko dituzte. Lumagorrin zituen lagunei esker eta trebatu programari esker Alain harremanetan jarri zen baserriaren egungo jabearekin. Gipuzkoako Foru Aldundiak jarri du martxan proiektua lurraldeko lehen sektorean belaunaldien arteko erreleboa indartzeko asmoz. Programa eta lan hontan hasi nintzen, Lumagorriko presidenteei esker, esan zitelako jendea bertzutela hemen lan egiteko, eta ni presneola hemen lanen aitzeko, eta trebatu programan sartu nintzen, eta hemen nijoa 6 hilabete gutxi gora bera lanian. Lumagorri Ollasko aztegiak oso antzekoak badira ere, ekoizle bakoitzak ukitu berezia ematen dio bere lanari. Edontziak, lehen hilabetetan txitak berotzeko sistema eta janlekuak adibidez, funtsezko elementuak dira. Txitok egun batekin etortzen dianen, ur sistema erabiltzen dugu, 100 litroko depositoa du, eta ura hemendik etortzen da, eta mokoarekin hemen zapaltzen dute, eta seitun ikasten du hemen ura daola, eta zapaltzen duen enean ura jaisten jutea. Eta gero, ura aprobetxatzeko hemen platillo bat daukate, eta ura hor gelditzen da, eta gero bai behaiek ura xurgatzen jutea. Gero beste berezitasun bat, 3 granja daude, eta 3etan dago kalefazioa, eta gero 2 hauek izteitugu beroa hemen mantentzeko, eta 15-20 egunen zehar txabola 30 gradutan eukitze deu, txitok pixkat lumak zehatu arte. Txitok egun batzekin ekartzen ditugunen beroa eta mantentzeko aldetako lehioa jeste ditugu, eta gero goiko trampilla ere bai. Eta goiko trampilla jisteko hemen deu manimela bat, eta hau, beraino jesten deu, haizea eta hotza esartzeko, eta beroa barruan mantentzeko. Artoan oinarritua, elikadura funtsezkoa da Lumagorri Ollaskoen kalitatean.
Hiru pentsu mota dauzkau. Hasierakoa, lehenengo hilabetea ibiltzen den pentsua da, eta oso txikia da. Txitok, kozidiosisa aukitzen dute txitok, eta hori kontraitzeko. Eta gero bigarren pentsua, erdialdeko pentsua, ja txitoa edo jaskoa ja enplumatuta donen indarra eta hartzeko, eta gero bukarakoa, ondo engrasatzeko, eta gehien bat hartua erabiltzen da. Txito hartzen, oiasko hartzen badezu egalean, hemen aldean, putz egiten baldin badiozu, hori ikusten da horia. Eta hori da luma horrik eskaintzen duen oiasko naturala, eta horia da oiaskoa. Ez dula kimikorik eta dena naturala dela. Oinarrizko beste atal bat belardiak dira. Lumagorri oilaskoak erdi askatasunean bizi dira eta belardietan egoten dira egun osoan ilunabarra sartu arte. Kanpuan udora baldin bada, gutxi gora bera goizeko 10-11 gabeko 8-9 arte kanpoan egoten dira, eta negua baldin bada, hotza kalte dien, goizeko 11 gabeko 6-7 arte, gutxi gora bera. Oilaskoek ohetzat erabiliko duten zerrautsa bota baino lehen, Alainek nabea sakon garbitu du. Behin simorra dena garbituta gero, kartxerra hartu eta lurra garbitzen hasiko ginen. Potolonak kendu, garbi utzi, eta gero produktu batekin desinfetatu, handik pixkatera hartu eta txirbila bota, dena zabaldu, txirbila zabaldu, eta horrengo loterako dena prepatzen hasiko ginen. Nire gustatzen duten sektorea, oilona da eta lehenengo sektorea, eta zergatik, ez dalako enpresa bat bezala, 8 ordu egon, han sartuta fabrika baten, hemen naturarekin harremanetan zaude, eta egun baten sartu dituzu 4, beste batzutan 10 ordu, baina, egunekoa egin, da horrengo egunean tokatzea nahin, da listo, eta sakrifikatua da, ze azenetik igandea egun bertzela lanian. Trebatu programak ez du prestakuntza ahaztu. Proiektuan parte hartzen dutenek eskolak hartzen dituzte Fraisoroko nekazaritza eskolan, euren azpisektorea ondo ezagutu arren. Etorkizuneko trebalarientzat formakuntza oso garrantzitsua. Ustiategi batean lanean aritzea ez baita bakarrik bertan egiten den lana. Horregatik, formakuntza ekonomiko, juridiko eta tekniko ematen zaie. Alde batetik, formakuntza ekonomiko eta juridikoak berein ustiategiaren egunerokotasuneko gestio eta kudeak eta aurrera ondo emateko beharrezkoa den alde bada, eta beste alde batetik, formakuntza teknikoa ere oso garrantzitsua da. Bai kanpotik datozten ideia berrien implementazioa, baita teknologia berrien sarrera ere ustiategi hauetara, ze etorkizuneko ustiategiak konpetitiboak izaten laguntzen baitu. Trebatu programak belaunaldien arteko erreleboa sustatzen du Gipuzkoako lehen sektorean. Hori da erakundeen eta sektorearen kezka nagusietako bat. San Juan ontziaren erreplikak itsasoratzeko urratsak ematen jarraitzen du. Ozeanoak zeharkatuko dituen baleontzia aurrera doa. Orain, xukatzeko ponpa egiten hasi dira, itsas-zabalean ontziaren segurtasuna eta eraginkortasuna bermatzeko. Pieza hori fideltasun osoz erreplikatuko dute Albaola itsas kultur faktorian. Horretarako, Kanadako ontziaren hondakinetan aurkitutako ponpa originala hartuko dute oinarritzat. 16. mendeko nabigazioan erabiltzen zuten drainatze sistema berreskuratu ahal izango dute ponpa horren fabrikazioari esker. Garaiko itsas teknologiaren lekukotasun zientifiko baliotsua da.
Atzean 100 urteko historia duela, Bermeoko Zailo lantegiak ez du aurkezpenik behar. Kostaldeko herri honetan, dozena erdi artisau kontserba lantegi daude. Urteetan zehar, Zailok 3 kokaleku izan ditu egungo instalazioetara aldatu zen arte. Gaur Egaluzean manipulatzen ari dira. Antxoarekin batera, etxeko izarra handietako bat da. Zailo Kontserbak da 1926ko enpresa bat, enpresa familiarra. Gaude batez be, 2 produktotan espezializatuta direnak Egaluzie eta Kantabriako antxoak, baina gero bai daukaguz beste produktu batzuk, gero ikusiko dugu zanak. Leire gurekin dago, baita Carlos ere, Egaluzea egosteko ataleko arduraduna. Piezak aldez aurretik mozten dira, burua kenduta eta mendrezka bereizita. Eta erdi garbi dagoenean, egosi egiten dute 100 graduan eta ordubetez gutxi gora bera. Lonjan erositako Egaluzeak dira, garbi dago beraz, tokiko arrantzaren alde egiten dutela. Bueno, orain ikusten duen arraine, Egaluzie da. Egaluze hau kanpaineko Egaluzie da, eta kasu honetan, deskongelata dauen arraine da. Deskongelata gero ebain jatzo burue, ebain bentreskie eta tripek endudatzoz, eta gero intzune da ebai rodajatan. Zekaur ikusten duen arraine hau da rodajatan dauen arraine. Eta orain prest dau sartziko kozederuetan. Xerrak nola egosten diren esan digu Carlosek. Mendrezka atalik zaporetsuenetako bat da, eta tanga berberetan egosten da, baina egoste denborak desberdinak dira. Egaluzearen atal bakoitza pertsonalizatu egiten dute. Sukaldatze prozesu horretan guretzako garrantzitsue da arrainen zati bakotzari edo parte bakotzari beran gatz puntu emotie eta beran temperaturi emotie egoteko dana beran puntuen. Eta horregaitzik bentreskie gatz puntu bategaz itzen da, rodajie amendakune beste bategaz eta arraino zue beste punto bategaz. Elikagaien industrian eta kontserbagintzan bereziki, gero eta gehiago zaintzen dute jasangarritasunarekin eta hondakinik ez sortzearekin zerikusia duen guztia. Egosketako ura zuzenean doa lantegiak duen araztegi batera. Aprobetxatu ezin diren hondarrak arrain irina egiteko aprobetxatzen dira, eta alden neurrian beirak eta latak birziklatu egiten dituzte. Zailok konpromiso handia du ingurumenarekin. Kasu honetan hondakine garrantzitsuena arrain hondakineti ez, eta gure kasuen beste enpresa bateri saltzientzaguz, enpresa horrek gero trataitzen dauz arrainen urune eitzeko. Eta gero beste hondakin batzuk hemen adibidez kozederuetan zukaldatuteko ure da, eta kasu honetan ganien geratzien dan koipe hori ataraitzen du arrainen hondakinek saltzintzaguzen enpresiri emoteko, eta gure depuradoriegaz trataitzen da. Egaluzea moztu ondoren, ezurrak eta azalak kendu egiten dira. Ontziratze lana ere bertan egiten da. Xerrak oraindik bero iristen dira. Honela errazago manipulatzen dira eta kalitate handiagoa ematen diote azken produktuari. Egosten ikusi duen arrain hori garbitzuitzen da. Alde batetik azalak entzindatzo, azurrepe bai, eta kasu honetan, produktu honen kasuen zangatzuek entzindatzo. Eta gero, garbi daueniko horrek arrain zatizek latan sartzin diez pandereta baten gaurko lote honegaz. Lata bakoitzaren kantitatea egiaztatzeko balantza bat badute ere,
Eskutrebeek ezin hobeto doitzen dute lata bakoitzean sartzen den atun kantitatea. Eurek arraine garbitzute gero, horrek arrain zatizek latan sartzen dauie eta pisu bet emon bida dauie. Pisu hori tarte baten egon bide, eurek ja oso hartunde dako pisu hori emoteko funtzionamentue eta latie egin eta pisuen imitzen dauie eta behar esan ezkero apurtzu bet emon tarte horretan sartziko pisue. Urrengo eta azken urratsa atuna olioztatzea eta lata istea da. Gero, autoklabera eraman eta hortik atera ondoren latak merkaturatzeko prest daude. Arraine latan eukinde gero, pasabi gara dosifikazio zonara eta bertan oliba hori zue dosifiketen da eta gero latie sarratu itzen da eta sarratu eta gero esterilize itzen da. Autoklabietan esterilizeten da produktue kontserba bihurtuteko. Hegaluzean eta antxoan adituak badira ere, zailon beste arrain batzuk ere lantzen dituzte. Berdela, beste atun mota batzuk, produktu sorta zabala eskaintzen dute. Gure espezializazio bizek, diez batez be hegaluzie eta kantauriko antxoak, baina gero aparte bai badaukagu atune edo zimarroie eta beste variedade batzuk, adibidez sardinilek, mejilloiek, amorrotza, eta gitzi-gitzika eitzen duguna da variedade hori zabaldu, bai, saltza ezberdinek erabiliz edo produktu bakoitza aldatuz. Adibidez daku gama bat, tunakitos deitzen dena, eta dala atunen simurrek saltza ezberdinetan. 2024ko amaieran atara duguz 3 produktu barri hauek, dizenak hegaluzia japoniarrera da, berdela, bi saltzatan. Bata oliba virgen ekologikoa eta bestie da espeletako piperragaz. Herrialde askotara esportatzen dute, batez ere Mediterraneo aldera eta Europako hegoaldera oso produktu preziatuak baitira bertan. Kalitateak ate asko zabaltzen ditu, noski. Euskal kostaldea eta arrantza portuak dituzten herriak arrantzari esker bizi dira neurri handi batean. Arrantza sektorearekin hasi eta saregileekin edo arrantza lantegiekin buka, kostaldeko herrien ekonomiak arrantzaren beharra du. Gainera, arrantzarekin lotuta kultur ondare handi bat dago. Bermeo beti esan da, arrantzaren inguruan mugitzen den herri bet, bai hasieratik, bai arrantzaliek portuen hartzen da bien arrainagaz, edo bai gure azkeneko pausu hau dela produktue, ikusten duzuen latatan bihurtzen dugunako. Eta azkenien gure intentzioa bai beti da tradizio hori mantentzie. Bai gure aldetik, bai kontserberok daukagun garrantzizen kontutan hartunde, eta bai arrantzaliek dagoen paperagaz be bai, ze azkenien eurek ekartzen duzkile produktu eta guk aldatzen dugu. Zailok 50 lanpostu ditu eta tokiko arrantzaren aldeko apustua egin du gure arrantzaleen mesederako. Zailo produktuen kalitatea estu loturik dago kantauri itsasoarekin eta kontserben tradizioarekin. Beasainen, Ugartemendi auzoan eta izenbereko baserrian, Ugartemendi elkartea bisitatu dugu Xaroles arrazako ganadutegia. Xaroles arraza aragitarako oso ona da eta Gipuzkoan mota horretako 9 ustiategi daude. Lurgintza zentroa arduratzen da Xaroles azindak koordinatzeaz eta administratiboki kudeatzeaz.
Gipuzkoan txarrelezen egoera, azkenengo urteetan agian pixka bat jaitsi da, baina estable dago gaur egun. 160 buru inguruko elkarte bat da eta 9 bazkidez osatuta dago. Eta azkenean, baserritarrek egiten duten lana, hau da, pixaketaren datuak jasoaz, adinaren aurrera doazela pixaketak eginez, eta beraien inseminazioaren bitartez eta hobekuntza genetikoa egiten dabiltza beste herrialdeetan moduan. Eta azkenean, Frantziako pixkat agian hobeto dago, baina Gipuzkoan ere kalitate oso honeko zezenak eta behiak ditugu. Ugartemendin, 1987an hasi ziren Xaroles arrazarekin. Lanaldi partzialean bada ere, Peiok abeltzaintza odolean darama eta ukuluak erakutsi dizkigu. Gaurko egunean erabat hemen sortutako, hemen jaiotako txalak dira, Xaroles arrazakoak eta batzuek igual mendian hartutakoak, beste arraza batzuetakoak, baino gehiengoa zuria izaten da, eta gero egiten duguna da zikloa itxi, gizendu eta karnizerian hil. Bizitarako tarteka ere bakarren bat saltzen dugu, baino ez da gure lehentasuna. Hainbat ganadu motarekin aproba egin ondoren, haragi arraza on baten alde egitea erabaki zuten. Gizentzeko animaliekin ibiltzen ginen, eta da arraza bat gizentzeko oso ona. Eta gero kontuatu ginen baita ere, zela arraza mantxo bat, eta gero hasi ginen umeak izaten arraza hortakoak, eta baita ere nahiko gustua dauzka bere alde honak eta bere alde txarra, baina danak batera hartuta nahiko gustora gaude arraza honekin. Peiok Xaroles arraza identifikatzen lagundu digu. Animali luzeak, animali zabalak, atzekalde honekoak, aurrekalde honekoak, mantxoak, eta generalen buru txikikoak, pixka bat, aplomoak ere hankak saiatzen gera izateak geroz eta finagoak, arraza ere egia da Xaroles arraza pixkanaka hortara doa. Bai, lehenago Xarolesak zuen hankazuztara handiagoak, zenezurtxugoa, asko aldatu da lehenako Xaroles hori eta guaingoa. Beirik onenak baserrian geratzen dira ugaltzeko, zezenak berriz Euskadiko ganadutegietatik ekartzen dituzte. Erditze asko Aralarko larre garaietan izaten dira, horrek euren kaxa hobeto moldatzen diren txahalak lortzen laguntzen die. Mendian jaiotzeak ditu bere alde honak esango duke mendi eremu hori ezagutzen duen ganadu badela, oso ongi dago bertan igual txikia zenean amakin 5-6 hilabete arte bertan egonda, bertako larrea jandu, bertako larretoke ezagutzen ditu, orduan berriz ernai bilatzen dugunean handik 2 urtera, generalen ez du galerarik sortzen birai jende horrek. Zer dute txarra esango genduke alde txarra? Geroz eta menditarragoa bihurtu arraza, geroz eta biziagoa eskurako esango genduke geroz eta arrotzagoak ari dira jartzen. Baina baita ere rustizidadea handiagoa dute. Txal batzuen ondoan, Peiok arraza honi buruz hitz egin digu. Tamaina handiko abereak direnez, erditzeko zailtasunak izan ohi zituztela kontatu digu. Hori delata, Ugartemendin tamaina txikiagoko abereak hazten dituzte. Egia da gaurko egunean genetikoki asko betu da, arraza ezurrez eta finduinda buruz ere bai, eta gaurko egunean segun ze linea genetiko hartzen den, beste arrazak hainmeko gaitasuna badu zentzu horretan. Eta hemen ikusi zuen txala hauek, jaioperri hauek, beraiek jaiotakoa dira bakarrik. Eta gero instinto maternala edo aman maitetasun hori oso behi txalkikoiak izaten dira.
Maiatzaren batean ganadua Aralarko mendilarreetara igo arte, Peiok baserritik gertuko zelaietan askatzen du ganadua. Segatzeko lurrak eta larreak guztira 40 hektarea dira. Eta jatekoaren ehuneko handi bat baserrian bertan ekoitzitako zuaina da. Azkeneko urte hauetan martxo erditik, martxo bukare aldea ia generalen beia kanpoa joten dira, hemen beko larretan ibiltzen ditugu. Eta gero maiatza aldea mendira hasten gara iotzen kuadrillatxo batzuk, beste bakarren batzuk beran gehatzen dira. Larreak zaintzea denbora desente ematen digu, saiatzen gara hortan, horretik dauden larreak nahiko txukun, hemen dauden arbolan adarrak, pixka bat egiten dugu un poco labor jardineril, baino danantzako onura dalako eta guretzako noski ere, bai, zati azkenean belardi zaindu batek asko gehiago ekoizten du. Ganaduarentzat ukullu erosoak dira hauek. Gizendu aurreko lote bat daukate. Abere batzuk hiltzeko eta beste batzuk ugaltzeko izango dira. Urtebete pasatxo dutenean, hiltegira eramaten dituzte abereak, eta haragia behasainen saltzen dute, anaiaren harategian. Txala generalen, hortxe, urtea pasatuta 13, batzuetan 14, 15 bat ere bai, nahi izaten dugu haragia ondo egin dakoa. Eta txal gazteak 12 bete arte, biti arte, generalen, bai, kilo gazten dutuzek grasa pixka bat, baina haragin zaporea dute hartzen. Eta generalen hilketa egiten dugu Tolosako hemen hiltegian, bertan dago, geroan eukitzen dugu, igual 2-3 aste, txala pixka bat haragia pixka bat egin daitezen, eta gero iakatzen dugu salmenta puntura dela karnizeria. Eta horrekin lortzen dugu haragi bat oso infiltrazionakin, oso xamurra eta jendeak gustora jaten duen haragia. Olanoa harategia oso ezaguna da bere haragiaren kalitateagatik eta odolki lehiaketa asko irabazi izateagatik. Jose Manuelek berak hitz egin digu bere espezialitateaz. Olano harategie, Damazkiu 65 urte ja harategi hontan, nire etxe izan zen aurrena hasi zanak karnizerin, eta gazte egil zen, ni 18 urte egin gehunditzen aitzei gabe, eta orduan, beti izan deu fama odolkikin saiau asko, hemen bertako odolkie, tipola, porru, txerri manteka, txerri odola, eta gero, gindila eta oregano pixkat, eta nazen zaion odolki fin bat, eta jendei gustatzen zaion odolki bat. Familiako haziendaren haragia Olanon merkaturatzen da. Bertako bereiztasun bat gure dendakoa da, haragi ere bertakoa daukeuna. Gure aman jaiotetxen baserrin ekoizten deu, eta arraza daukeu txarolesa. Orduan, guri egiten diuna txarolesak da, haragie da infiltratzen da oso ondo, orduan grasa ematen dio haragi eta guretzako oso nada, eta ematen dio zaporea eta jugosidadea. Euskadin hainbat abeltzainek egin dute Xaroles arrazaren aldeko apustua. Abere menditarragoak eta gure herrialdera hobeto egokituak lortzeko, Ugarte mendin tamaina txikiagoko abelburuak hazten dituzte.